Mila 1988an sortu zen. Preso hoiei eta haien senidei pixkat sostengu ematea eta haien kexak eta beharrak pixkat jasotzea eta horren inguruan pixkat lan egitea. Salaketa Nafarroa abolizioaren eta elkarte antikartzelarioa gara. Baita ere antipunitibista, uste dugulako gaur egungo gizarteak oso punitiboa dela eta honen inguruan aritzen gara ere. Hori, hasiera batean kartzelaren kontrako elkarte gisa sortu ginen, baina denbora pasala konturatu ginen sistema baten barruan kartzela azkenean sistema baten parte dela, eta sistema punitibista honetan konturatu ginen ez bakarrik kartzelen abolizioa baizik eta punitibismoaren inguruko hausnarketa beharrezkoa zela eta sistema horren aurkako birpentsaratze bat bultzatu behar genuela, ez? Gure alternatiba izango litzateke birpentsatzea modelo bat nun zigorra ezartzen den arazo sozialei aurre egiteko eta zentzu horretan gure helburu nagusienetariko bat izango litzateke kartzela hustutzea sozialki arazoa edo kartzelaren zentzua hustutzeko, ez? Logika honetan sakonduz, uste dugu badagoela alternatiba bat, guk deitzen diogula justizia restauratiboa, nun sozialki antolatzeko, arazoei aurre egiteko antolaketa bat proposatzen denez, eta zentzu horretan hori da gure eginkizuna eta gure helburua. Andonik esan duen moduan, gure alternatibaren bat izan daiteke justizia restauratiboa, uste dugulako ere gaur egungo sistema penala eta sistema punitibista honetan baita ere biktimak edo alde batera uzten direla, ez da entzuten ere beraien beharra edo behin zerbait jasan duzunean benetan zer behar duzun, ez? Hori konpontzeko edo orduan justizia restauratiboaren helburua ere bada pixka bat bi pertsona edo bi pertsona baino gehiago, ez? Baino bi alde daude, bata zerbait egin duena eta bestea zerbait jasan duena, orduan helburua da bien beharrak asetzea, ez? Zergatik pasa dena, zer behar duzu hau konpontzeko eta gure alternatiba da hori, ez? Pixka bat giza erantzun bat ematea, ez bakarrik sistema edo erantzun penal bat ematea. Harrera pisuaren proiektua dagoen markatuta lan horretan, eta berak aurrera ematen duen programan, kaie programan, esan dugun bezala. Eta, gure aldetik harreta bulegoaren eta Nafarro espetxe realitatearen behatokiaren ikuspegitik, pixkoat gure helburua da laguntzea, ez edo pixkoat jakitea zeintzuk diren kartzelaren barnean eta kartzelaren inguruan ematen diren arazoak pixkoat lan egiteko horren inguruan, eta programa guztia daude pixkoat lotutak zentzu horretan.
demora pasala konturatu gara askotan familiak ere ez dituztela ez tresnak, ez informazio asko egoera honi aurre egiteko, ez? Orduan, zentzu horretan informazioa eman familiei, akonpainamendua ere, zer behar duten, bere senideak ere ze behar duten, eta pixka bat ere akonpainamendu bat askotan ez dakite ondo juridikoki nola egiten diren gauzak, nola eskatzen da adibez permiso bat edo nola egin behar duten bere senidearekin komunikatzeko barruan, orduan guzti hau jaso eta beraiekin hori, akonpainamendua egin, informazioa eman eta sostengu izatea, ez ere familiei pertsona bat gartzelan sartzen denean ez da bakarrik bera, baizik eta bere familia, bere lagunak dena aldatzen da. Orduan guretzat ere garrantzi handia du bere inguruari ere sostengu bat ematea. Hori esan dugun bezala, antikartzelarismoaren bitartez eta antipunitibismoaren bitartez. Hori izango litzateke pixkat gure marko teoriko edo ideologikoa. Edo hortikan abiatzen gara pixkat hori lantzeko. Nafarroan eta Araban ez, bai badago bai. Berez, ez da, salaketa Nafarroak Nafarroan egiten du, ez, da bere eskualdea, nola baita esan da, baina ere beste kartzeletan preso dauden pertsonak eta hemen bizi nahi dute edo hemen erroldatuak daude, baina beste kartzela batean daude momentuan, hori ere da gure markoa, ez? Eta gero, esan behar dugu ere salaketa Araba dagoela, eta haiek hor egiten dute beraien lana. Salaketa Nafarroan intentzioa da pixko bat, orain arte kartzelaren inguran egon diren kompetentziak bere gain hartzea, ez? Duela gutxi osasun kompetentzia lortu du eta orain helburu historienetariko bat izango litzateke hori jasotzea bai kompetentzia osoa, ez? Materia penitentziarioan. Urtean zehar egiten den lana edo behintzat orain arte egin den lana artxibatzen edo pixkat batzen aritu gara eta horrekin gero ateatzen ditugu balorazio generalak eta aurten behatokierekin aterako da edo ekoiztuko da informe bat nun argituko, ikusiko den zein izan den urte honetako egindako lana eta horren bitartez ere bai ikusareziko dugu zein den kartzelaren barneko egoera eta ingurukoen egoera ere. Salaketak erakunde askorekin egiten dugu lan, pobrezia sarearekin, sos arrazakeria, gero adibidez elkarterekin badela formakuntza zentro bat, azkenean ere gizarte zerbitzuekin egiten dugu lan, bai harrera pisutik, bai lan programatik eta bai beraiek ere, azkenean kontaktua daukagu, ez, sare sozialarekin edo Iruñerri eta Nafarroako sare sozialarekin. Hori, orain argitaratuko dugun webgune berri baten bitartez, bidali dezakete haien badaude modu asko ez laguntzeko eta kolaboratzeko gurekin, bata izango litzateke militantziaren hori bidea hartuz, beste bat izango litzateke web horrean agertuko den bezala crowdfunding kanpaina batekin hori aterako duen kanpaina batekin kolaboratuz, Bizum bidez, ez dugu dirurik eskatu nahi, ez da helburu nagusiena, baina bai azkenean dela bai garrantzitsua pixko bat aportatzea edo laguntza ekonomikoa ematea proiektu hauei, azkenean bizkat bizi gara
ekonomikoki bizi gara finantziaketari esker, edo Nafar gobernuak egiten duen finantziaketari esker, eta, bueno, hori, azkenean, edo, egin batean ez dependitzeko hainbeste zentzuetan, gustatuko ditzaiguke beste finantziaketak lortzea edo beste modu batean aritzea edo. Bale, Andonik esan duen moduan, Nafarroako gobernuak dituen hainbat subentzio edo jasotzen ditugu, eta gero ere, salaketa Nafarroak baditu sozio diren edo sozia diren pertsonak, eta haiek ere alduten heinean beren dirua aportatzen dute. Eta esan nahi dugu, ez bakarrik dirua jasotzeko, baizik eta badago jende askok ezin duela denboragatik edo dena dela ez dakit beste arrazoiengatik hainbeste parte hartu, eta askok esan dute ezin naiz joan, bileretara edo ezin dute modu honetan parte hartu, orduan beraien modua edo bai dirua edo bai ez dakit askotan gauztan materialak ofizina hau ezakit, beraien, behar duzu zerbait edo ez, edo... Kukiak maia. Bai, dena, azkenean ez bakarrik irekitzen ditugu bide asko, jendeak hurbiltzeko eta, gu ezagutzeko, eta nahi, eta ahalduten heinean, gurekin lan egiteko. Eta hori, finantziaketa, portzentai handian Nafarroako gobernuak ematen digun subentzioetatik jasotzen dugu. Haien kasuan, harrera pisuan adibidez, bai jarraitu barutela edo izan bortuztela elkarrizketa batzuk, jakiteko zeintzuk diren, zein den pertsonaren egoera edo, baina harreta bulegoan eta behatokiari dagokionez, harrera bulegoari eta behatokiari dagokionez, ez dago inolako errekisiturik eta egin barutena da zuzenean kontaktatzea, muikor bidez edo ona etorriz, bulegora etorriz, eta ikusiko genuke zein izango lehen, izango itzateken gure egin beharra haien kexak edo alderak erantzuteko. Bai, harrera pisutik gartzelan sartzen gara asteazkenero, orduan hor jendeak instantzia jarri eta gurekin kontaktatu nahi dutela, orduan beraien bisitak egiten ditugu ea pixka bat zer behar duten, zer nahi duten, eta gero Andonik esan duen moduan lana kaie proiektua bai ona etorri edo bai telefonoz deitu, edo bestela ere argitaratuko dugun webgune berriaren bitartez ere idatzi edo sare sozialetan baita hor nahi baldin badute gurekin kontaktatu ere egin dezakete. Berez, da bizkoa desan ditudanaren, nire kasuan hilabete bat aramaten bendan egiten eta ez dut orain arte asko ikusi dutu, ez dakite ez zein den orain arteko testingurua zentzuetan, baina ikusten dena egunero bintzat edo hilabete honetan ikusi duana, eta izan da hori gehienak gazteak garela, eta gaztetasun hori ulertuz 18 urtetatik 35 urtetara edo gutxi gora bela, eta badagoela intentzioa bai odol berria sartzeko bai antolakundean eta bizkoat ikusteko zein den pertsona horiek ekar dezaketen edo egitu dezaketen dinamika berriak eta ezakit interes berriak, ikuspegi berriak. Bueno, ni denbora gehiago daramaten den. Nik azkenean praktikak egin dituen 2012an, gero bueltatu nintzen, eta egia da, nahiz eta salaketa Nafarroak mila bederatziehun eta laurogeita zortzian sortu zen, orduan esan dezakegu ez zaharra, baino luzea dela, nahiko kolektibo gaztea gara, eta ulertzen dugu ere, jorratzen dugun bidea edo tematika ez dela erresa,
pues, animatzeko pues, parte hartzera edo, baina bai, uste dugu, azkenean pertsonak, kolektiboan gauden pertsonak gazteak garela, eta azken aldian jende asko animatzen da behintzat jakitera, ez? Zer nor da Salaketa Nafarroa, zer egiten du. Orduan alde horretatik kontent gaude. Gehien bat, ekitaldiak antolatzea, adibidez, pasaden asteburuan Elizondon, Txokoton, egin zen ekitaldi bat, nun jorratu ziren kartzelari eta kultura antipunitibistaren inguruko gai batzuk, gonbidatuekin, eta bar, beste aldetik ere bai komentatzea estetikoki ere bai eman zaiola edo ematen ari zaiola bira bat orain arte egin denari, hemengo triptikoak sortuz, sortuz eta web horri berriaren bitartez ere bai, gure intentzioa da estetikoki eta bizkoat esan dugun bezala antolatzen diren ekitaldien bitartez, bizkoat jende gaztea erakartzea eta haien interesa bideratzea gure gaiari, bai. Gero ere, ekintza asko egiten ditugu adibidez, ez hitzaile eskolan azaltzea ez, zer egiten dugun, ere praktiketan gurekin etortzen direlako, eta, ezakit urrian edo, ezakit orain data zehatza, baina adibidez, Mendillorriko institutuan egin genituen ere, hitzaldi batzuk, Salaketa Nafarroako festivala sortu genuen ere, musikaren bitartez gure elkartera ez, jendea hurbiltzen animatzera, eta horiek dira bideak. Praktika egiten dira, gainera duela gutxi, orain arte egon da neska bat gurekin praktika egiten, eta duela pasaden ostiraren edo horrekoan ametu zituen, eta gero hori eskatzen dizkigute, bidatzen dizkigute korreoak eskatuz hemen praktikak egiteko eta ezagutzeko ere bai kartzelaren eta kartzelaren inguruko realitatea eta bizkat horretan lan egiteko, bai. Esan behar dugu Salaketa Nafarroak elkarte asamblearioa dela, ez? Orduan erabakiak denon artean hartzen ditugu, orduan berdin du berria edo zaharra zaren kolektiboan, azkenean denon iritziak kontutan hartzen dira eta bidea denon artean egiten dugu, orduan ez dago ez arazorik, ez trabarik ideia berriak ekartzeko, proposamen berriak ekartzeko, eta hori, azkenean nik uste dut gure indarra dela justo hori, ez? Denon artean egiten dugula bidea. Eta ez, Salaketa Nafarroak hau esaten du, eta ongi badatorkizu parte hartu, eta bestela ez. Azkenean bidea guk egiten dugu. Berez, nire kasuan, hori, esan duen bezala, hilabete bat daramat hemen lan egiten, eta bai hasieratik banekiela ez, zintzen bizkoat salaketaren helburua edo ideologia edo nondik abiatzen zen ez teorikoki, eta horrek ere bai erakarri zidan bizkoat hemen lan egitea ez. Berez gero hemen sakontzen da ez, gaian bai ematen dizkizutela formakuntzak bizkoat ikusteko noraino heltzen den antipunitibismoaren logika, zein den kartzelaren abolizioaren zentzua, zein den zigor kulturaren abolizioaren zentzua ere bai, eta ustut hori dela ere bai zubi bat ikusteko edo bizka bat belaunaldi berriei aukera emateko, hori gero zaharrak direnak komien artean erakundea uzten duten egunean bizkat ikusteko badagoela
errelebo hori emateko bidea. Badago alde bat profesionalizatuta dagoena, ez? Azkenean harrera pisua, kaie programa, hori profesionalak eramaten ditugu, ez? Lan egiten dugulako bertan, baina ere Salaketa Nafarroak egiten duena askoz handiagoa da. Orduan berez guzti horretan parte hartu dezakete, ez? Osea, ez da bakarrik profesionalki egiten dugun lana, baizik eta pues esan duguna bai formakuntzak egitea gazteekin edo Txokoton egin genuena, baita Mendillorriko gazteekin egin genuena, orduan hor kolektiboaren edo nork egin dezake, ez bakarrik guk edo lan egiten dugunok. Eta blokearekin amaitzeko, belaunaldien arteko erreleboaren arrakastaren zer adibide partekabiltzak Salaketa Nafarroak? Nire ustez adibiderik argiena izango litzateke, hori ikustea nortzuk egiten dugun lan hemen, azkenean gazteak gara gehienak, eta ikusten da badagoela hori intentzioa hori mantentzeko, ez, eta jende gaztea gurekin lan egiteko, ze gazteek azkenean ekartzen dutena da, lehen esan duen bezala, hori ikuspegi berriak ekartzen dituzte, pentsaera berriei egokitzeko kapazitate handiagoa, eta hori izango nuke bai, behien bat. Azkenean Salaketa Nafarroak aldi profesional hori kenduta, ezakit, portzentai handi batean militantzia da, orduan beti behar dugu, ez? Jende berria, jende bai gaztea edo ez gaztea, ez? Baina behintzat ideia berriak beti ongietorriak dira eta izango dira eta beharrezkoak izango dira. Azkenean kolektibo sozial bat gara militantzian sostengatzen dena, orduan beti behar izango dugu jende berria. Gizarte aldatzen denean, gu ere aldatu behar gara, eta hori aurrera emateko, egin behar dena pesko bat hori esan dudan bezala, odol berria sartzea erakundean, eta pixko bat ikuspegi berriak sartzea, eta horretan lan egitea. Hirugarren dimentsioko teknologiak sakontasun edo volumen ilusioa sortzen du irudi edo inguruneetan. Horri esker objektuak eta eszenak altueraz, zabaleraz eta sakoneraz irudika daitezke eta horrek errealistago bihurtzen ditu. Hiru dimensio teknologia zineman, telebistan, bideojokoetan, diseinu grafikoan, hiru dimensio inprimaketan, arkitekturan, ingenieritzan, medikuntzan eta beste arlo askotan erabiltzen da. Esperientzia sakonagoak eta zehatzagoak eskaintzeko. Hiru dimentsioko irudi bat software espezializatuarekin sortutako hiru dimentsioko ereduetatik sortzen da. Eredu horiek formari, ehundurari eta argiztapenari buruzko informazioa dute eta itxura errealista duten eszenak sortzeko aukera ematen dute. Hiru dimentsioko inprimaketak hiru dimentsioko eredu digitaletatik objektu fisikoak sortzeko aukera ematen du. Fabrikazio gehigarriko teknologia erabiltzen du, non material geruzak gehitu egiten diren objektua eraikitzeko. Hiru dimentsioko zinemak ikuslentzat sakontasun ilusioa sortzen duten teknologiak erabiltzen ditu, hala nola hiru dimentsioko betaurrekoak edo pantaila bereziak. Aldiz, zinema tradizionalak bi dimentsioko irudiak erakusten ditu pantailan. Hiru dimentsioko errealitate virtualak hiru dimentsioko ingurune interaktiboetan murgiltzen ditu erabiltzaileak eta espazio virtual batean esploratzeko eta mugitzeko aukera ematen die benetakoa baliz bezala. Gailu bereziak behar ditu, hala nola errealitate virtualeko kaskoak. Hiru dimentsioko teknologiak bi dimentsioko irudiak irudikatzen ditu altuera eta zabalera, eta hiru dimentsioko teknologia berriz sakontasuna gehitzen du, volumen sensazioa sortuz eta esperientzia murgitzaileagoa ahalbidetuz. Hiru dimentsioko modelaketa software espezializatuaren bidez hiru dimentsioko ereduak sortzeko prozesua da. Diseinu grafikorako, bideojokoetarako, animaziorako, arkitekturarako eta fabrikaziorako erabiltzen da bertze.
Medikuntzan 3 dimensio teknologia eredu anatomikoak sortzeko, simulazio kirurgikoak egiteko, protesi personalizatuak inprimatzeko eta diagnostiko zehatzakoak egiteko erabiltzen da. Nik uste dut, arriskutsua izan daitekela, ez? Gainera, ikusita teknologia hau noren eskuetan dagoen edo behintzat ze helburuei dagoen lotuta, inteligentzia artifizialaren aplikazioa kartzelaren barnea eta inguruan, uste dela nahiko arriskutsua, ez? Azkenean zigorraren kultura sustatzen du eta ustatuko luke eta horrek ez luke deus onik ekarriko. Antolakuntzan laguntzeko eta datuak biltzeko eta sailkatzeko eta Excelak egiteko adibide bezala eta hori informazioa bizko bat hori sailkatzeko, moldatzeko gure interesetara eta gure antolakundearen barneko antolakuntzari. Nire ustez, eta hau da nire ustea, eta ez dut hemen ez dakit egokia denik salaketaren hautan jartzea, nire hitzak. Nik ez dut uste onura askorik ekar dezakenik, ze azkenean hori lehen esan duan bezala, teknologia honen aplikazioak ez determinatzen du zein den, zein izango den bera eragina eta horrek bizko bat determinatzen du zein izango den ere bai ekar dezakeen onura edo gaitza. Hori, nire ustez ez du oraingoz ematen du sensazioa bizko bat dela hori nahiko arriskutsua eta kartzelaren inguruan bizko hori inteligentzia artifizialaren logika ezartzea nire ustez ez da egokiena oraingoz. Bai ez, azkenean Andonik esan duen moduan inteligentzia artifizialak kontrol bezala erabiltzen da askotan ez, eta kezka da estatu batuetan adibez erabiltzen dute ez, jakiteko zenbat delitu sexualak egin dituzten pertsonak zenbat dauden auzoan edo orduan bidea hori izatea kezka hori dugu, ez? Azkenean sistema penala, sistema punitibista ere kontrol sistema da, orduan hori handitzen badugu eta erraminta gehiago ematen baldin badizkiogu azkenean non dago amaiera edo limitea, ez? Badakigu kontrolatua gaudela guztiok, baina, klaro, honetan non dago limitea eta nork jakin dezake zure zer egin duzun noizbait edo azkenean hori bai kezka da guretzat eta denontzat kezkagarria izan beharko litzateke. Eta giza eskubideen urraketari dagokino ez, logika honek bai sakontzen du asko hori, bigilantzaren logika, azkenean giza eskubideen urraketan laguntzen du ez, eta hori. Eszeptikoak garenez, ez dugu erantzunik emango, ez dakigu orain arteko garapenarekin zen orainoko eragina izango duen inteligentzia artifizialak etorkizun batean, eta bai uste dugu hori, kezkarekin ikuste dugu etorkizuna, nahiko beltza ikusten dugu zentzoretan, esan dugun bezala eta orain arte erantzun dugun bezala inteligentziaren artifizialaren ekarpena arriskutsua dela pentsatzen dugu, baina hori oraingoz ez dakigu etikoki egokia izango den erabilpen bat egon daitekenik edo eta zentzoretan eszeptiko gara ez dugu oraingoz inolako iritzirik horren inguruan. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.